Bueno, zuek esan. Bai? Bueno, egun on guztioi eta benetan eskerrik asko gaurko aurkezpen honetara eta bertaratu zareten prentsa mediok eta guztiak. Gaurkoan Gladys sariaren ekimena plazaratu aurkezpena egin nahiko genuke eta honetarako nirekin batera ere, hemen bueltan nire alboetan, baditugu Gladys sariaren sortzaileak eta sustatzaileak. Alde batetikan aurkeztuko dizuet Itziar Irigoyen, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da bera, eta baita ere informatikan doktorea. Eta eskubialdean eta Leire Palacios, Puntu.eus fundazioaren proiektu arduraduna da bera. Elkarrekin, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, kasu honetan babesle gisa, bultzatuko dugu eta plazaratu nahi dugu sari hau nolabait ingurune digitalean eta aritzen diren emakume profesionalak eta plazaratzea eta saritzea izango da asmoa. Eta ez hori bakarrik, helburu nagusia bada hori edo azpimarratu dezakeguna, baina baita ere aldi berean badaude baita ere beste mota bateko helburuak. Alde batetikan emakumeak esparru teknologikoan eta nolabait sartze horretan eta sustatzea, emakumearen presentzia ingurune digital horretan areagotzea, baita ere inguru honetan, inguru digitalean aritzen diren emakumeak betetzen duten funtsezko zeregina aitortzea, eta baita ere gizarte digitalean eraikuntza horretan berdintasun irizpidearekin eta parte hartzea ere bai sustatzea. Baina ez hori bakarrik. Gladys sariak eta hartzen duen izena Gladys Destalen eta nolabait memoria aitortu eta plazaratu eta azpimarratu nahiko genuke. Kasu honetan, Gipuzkoako Foru Aldundia giza eskubide eta kultura demokratikako zuzendaritzak aipatu nahiko nuke baita ere emakume honi buruzko dokumentala berriro ere babesten duela, berriki babesten duela, inzuzen ere 2019an eta estrainatu egintzena, ez? Gaurkoan bere figura, Gladys Destalen figura ere, nolabait gogoratu eta aldarrikatuko dugu, agian beste ikuspuntu batetik, kasu honetan berdintasunaren ikuspuntutik. Eta zergaitik nolatan eta Gipuzkoako Foru Aldundia lerrokatzen dela mota honetako Gladys sariarekin. Esan beharra daukagu, Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokionez berdintasun politiken sustapen horretan, nik gogora ekarrik nahiko nuke ez denbora asko pasaden urrian, indarrean jarri genuen 3. berdintasun plana. Gladys sariaren eta proposamena aurkezpena jaso genuenean berehala ohartu ginen 3. berdintasun plan honekin guztiz lerrokatzen zela eta bat egiten zuela. Gogora ekarri nahiko nuke berdintasun plan honetan 4 esku hartzeetan banatuta dago eta hain zuzen ere, hain justu bat egiten du 3. esku hartzearekin. Eta zertan datzan 3. esku hartze hau estrategikoa da, gure Gipuzkoako ekonomia eta gizarte antolamenduan zenolako garrantzia daukan berdintasuna txertatzea. Esku hartze estrategiko honetan 2 estrategia daude. Bata da, hain zuzen ere, ekonomia eta gizarte eraldaketa horretan berdintasun balioaz zenolako garrantzia duen herritarrengana iristea eta herritarrak sensibilizatzea. Eta bigarrena, emakumei, gure gizartean emakumei eta gizonei gure bizitza esparru guztietan esleitzen zaizkigun antzinako garai bateko rolen eta estereotipo hoiengan eta hausturaren prozesu horretan aurre egitea. Eta bide batez, rol eta estereotipo eredu berriak eskaintzea. Biak ala biak Gladys sariarekin eta bat egiten dute. Eta ez hori bakarrik, baita ere, berdintasun plan horretan ere, emakumeon ahalduntzen prozesuetan badauka garrantzia handia zer esanik ez, mota honetako sariarekin emakumeak
plazaratzen ditugu, ikusgarritasuna ematen diegu, eta nolabait hor irudi simboliko indartsu bat eskaintzen dugu emakumeontzat eta ahalduntzen prozesuetan. Aprobetxatu nahiko nuke baita ere, informatika fakultateari aitortza bat edo emateko. Gladys saria ez da orain ateratzen dan eta ekimen bakarra. Atzetik eta ibilbide luze bat daramazue nolabait emakumeen ekarpenak eta plazaratzen eta nolabait garapen aukerak eta bermatze aldera hainbat ekimenak eta sustatu dituzue. Eta nik uste dut horren aurrean aitzindariak bazerate eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean behintzat eta aitortza hori merezi dezuela eta bidezkoa dela aitortu nahiko nuke. Baina Gladys saria ez da, hola, lehen esan dudan bezala, bapaten ateratzen den eta ekimen bat. Horren atzean badago oinarri bat, oinarri sendo bat, eta badaude datuak, eta badago informazio bat, nik uste dut, eta zentzua ematen diona baitare Gladys sariari. Garbi dago emakumen presentzia STEAM lanbidetan eta lanetan urria dela oso, eta bereziki informatika alorrean. Ezin dugu ahaztu, lehengo astean eta pasaden astean eta ospatu zela, hain zuzen ere, IKT-etan neskatuen nazioarteko eguna. Eta ekarri nahiko nuke mahai hontara behintzat UNESCO erakundeak eman zuen edo azaldu zuen azalpen bat, eta zen, gaur egunen neskatu gehiago direla eskolatuak, baina oraindik ere hauek ez dute aukera berdintasunetik mutilek hartzen duten onura bera. Horren atzean, badaude nolabait klabe objektiboak edo identifikagarriak, baina beste batzuk ez hain garbiak, intangibleetan eta mundu horretan kokatzen direnak. Eta horien artean besteak beste aurreiritziak, arau sozialak, eta baita ere neskatoengan jartzen ditugun espektatiba urriagoak, neskatoen heziketan garbi dago oso muga nabarmenak badirela. Eta hauek nolabait horren atzean badago. Como decía, tenemos datos que son contundentes, que de alguna manera nos muestran una fotografía que es a la que queremos afrontar y poner acciones y programas que den la vuelta, que hagan revertir esta situación. La Comisión Europea acaba de anunciar recientemente, o nos ha dado a conocer recientemente, una investigación en la cual nos revela que de un total de 7 millones de personas que trabajan en el ámbito de las TIC, tan solo un 30% son mujeres. Pero este porcentaje todavía es menor, se reduce aún más y se reduce significativamente hasta un 19% cuando hablamos de la presencia de mujeres en los cargos o en los puestos de responsabilidad. Estas disparidades de género nos tienen que llevar a una reflexión urgente, en tanto en cuanto se constata que las carreras que están vinculadas a la STEM son precisamente los empleos del futuro. Y no solo eso, estas disciplinas hoy por hoy son la fuerza motriz de la innovación, del bienestar social, del crecimiento y del desarrollo sostenible. Por tanto, tenemos que decir que en esta previsión de un futuro que ya está aquí, las mujeres no podemos estar al margen y las mujeres no deben de perder este tren del futuro de los empleos y de las disciplinas ligadas a la ciencia y a la tecnología. Baita ere aipatuko nuke gure gizartean badagoela uste bat oso errotua eta pentsatzen dugu arrakalak, emakume eta gizonen artean dauzkagun arrakalak soilik garai bateko lanbidetan gertatzen direla. Eta ez da hori, uste hori iruditzen zaigu okerra dela, eta gaur egunen etorkizun proiekziorik handiena duten lanbidetan ere fenomeno bera gertatzen ari da. Beraz, desberdintasunak iraunarazten jarraitzeko arrisku hori kontutan hartu behar dugu, serio hartu behar dugu, eta horren aurrean Gladys sarian antzeko ekimenak bultzatu egin behar ditugu. Eta bukatzeko, ez naiz gehiago luzatuko, nik baita ere azpimarratu nahiko nuke Gladys sariak dauken berezitasun bat. Berezitasuna soilik ez, berritasuna.
Berritasun, ohiko izaten diren antzeko sarien aurrean, ohikoa izaten da eginiko ibilbideari saria ematea. Eta kasu honetan Gladys sariak eta beste ikuspegi batetik eta eratu du sari hau. Hain zuzen ere, sarituko diren emakumeak gazteak izango dira eta nolabait beraiek egiteko daukaten ibilbideari jarriko dio fokoa. Eta iruditzen zait oso garrantzitsua eta benetan interesgarria. Ez naiz gehiago luzatuko eta bakarrik zorionak eman nahi dizkizuet eta baita ere sorte handia ekimen honekin. Zuri pasatzen zuten. Bai, pixkat kontatuko dugu informatika fakultatetik nola bizitu zen hau, ezta? Informatika fakultatean azken urtetan arduratuta gaude, informatika ikasketak egitea oso emakume kopuru txiki etortzen delako. Adibidez, junten irailean, 15% zen iristen ikasle berrien artean emakumezkoen portzentajea. Eta errealitate honekin topo egiten dugu, behin eta berriro ikasturtez ikasturte. Eta badakigu, pixkatzuk aipatu dezun bezala, mundu mailan gertatzen den zerbait dela, oroar ingenieritza eta ikasketa teknikotan gertatzen dela, baina informatikako ikasketetan desoreka hau bereziki nabarmena da. Eta horren atzean ze arrazoi dauden, asko, eta informatika zaila da desoreka hau honekin puskatzia, baina bai informatikaren kasuan bereziki bada arrazoi bat identifikatua, eta da estereotipoaren indarra. Informatikariaren estereotipoa oso markatua da, gizonezkoa, bakartia, nebaldin maizu baita frikia de. Eta orduan, erreferente berriak sortziak uste dugu nolabait lausotu dezakela estereotipo hori. Horregatik, pixkat behira itu naiz eta 2019ko udazkenia nola iritsi izan informatikari emakumeen ibilbidea saritzearen ideia fakultatea. Oso pozikan hartu genuen, hasieratikan argi zeon gainea sarian izenak Gladys izan behartzula, Gladys Bea informatikaria, fakultatean ikasitakoa, euskara ikasten izena, eskolak ematen zituen auzoan, ekologista, naturazalea, oso gazte hil zutena, pixkatu haintxe aipatu dugun estereotipo hortatikan urrun, bestera bateko erreferentia delako. Eta hala, puntu hausekin batera, lanian hasi ginen, eta sari hau antolatzeko lehenengo proposamen bat landu genunean, lehenengo EHUko berdintasunerako zuzendaritzara eta ondoren Gipuzkoako Foru Aldundira jo genuen, aurkeztu genuen eta egia esan berehala erakutsi ziguten interesa, ekimen hontan, eta berehala baita ere eman ziguten babesa. Eta horregatik gaude gaur hemen, egia esan oso pozik, Gladys saria aurkezten, zuk aipatu dituzu, baina utziazu pixkat berriro batez ere, helburu zehatzoiek berriro esaten. Batetikan sari honekin, nahi degulako emakumezkoek esparru digital hortan duten zeregin hori aitortu, funtsezkoa dela emakumeak esparru hortan baitare egotia. Baitare, azkenean emakumeekin dako ibilbide horiek saritu nahi ditugu, eta hori da pixka baitare modua erreferente berriak proiektatu eta proiekzio handiagoa emateko. Eta noski, etorkizunean STEM ikasketak iteko zalantzan daon neska edo nerabe horri erreferente berriak eskaini. Nola ez, bide batez, Gladys del Estalen oroimena, beha gogora ekartzen dudik gabe. Eskerrik asko. Puntu Eus fundaziotik oso ondo hartu genuen proposamena, Gladys del Estal saria bideratzeko, izan ere guk ere ditugun proiektuetan nabarmentzen hasia zen zenolako panorama daukagun, ez? Emakumezkoei dagokionez, talde batetik hezkuntza lorrean batez ere lantzen ditugun proiektuetan, hezkuntza izan daiteke, bai hezkuntza zentroetan lantzen ditugunak, bai eta hezkuntza digitalari dagozkionak, alegia. Sarean agerkari digitalean esate baterako, bertan adituek eta arituek hitz egiten dute, eta asko kostatzen zaigu emakumezkoak topatzea, bai gazteak edo nagusiagoak direnak, baina bai esfortzu ekstra bat egin behar dugula, batutan lehenengo kolpean ez diotelako uren buruari zilegitasuna ematen naiz eta izan urteetako ibilbidea, bertan egoteko eta hitz egiteko. Berdina gertatzen zaigu irratian,
Eta era berean, bai ikusten genuen bertara ailegatzeko, ibilbide hori egin ahal izateko, gazteetatik hastea premiazkoa dela. Horregatik ere, badaukagu lotura egingo dut, gero ere, azaltzen dugunean webgunea, baina oso ondo etorri zaizkit zure hitzak, Kaixo Munduaz, proiektuaz baita ere hitz egiteko, bertan kompetentzia digitalak lantzen dituztelako hezkuntza zentroetan eta STEAM bokazioak lantzen ditugulako. Eta proiektu honek 3 urte ditu, eta 3 urte hauetan ere ikusten ari gara zein den bilakaera hezkuntza zentroetan, eta zelan sortzen dituzten eurek taldeak, kompetentzia digital horiek bere ganatzeko. Beraz, gazte-gazteetatik ikusten da, hezkuntza zentroetan ere, informatikarekiko zer nolako iritzia daukaten, edo nola ikusten duten, Bueno, ja, jarri diogu testu ingurua, apur bat Gladys de Lestalen izena daukaten sari hauei, Gladys sariei, eta orain azalduko dizkizuet gauza praktikoak, hau da, parte hartu nahi duenak nola egin dezaken jakingo dugu oraintxe bertan. Beitu, hau da webgunea, hemen atzean ikusten ari zaretena, gladyssaria.eus izena dauka. Bi eserekin, naiz eta, makizuen, interneten segituan jartzen dozuenean topatuko dozuela. Berehala topatuko dozue goikaldean azalpena, zertaz dijoan, hau da, zer egin nahi dugun honekin, eta bertan deskargatu ahalko dituzue oinarriak batetik eta zuen proposamena aurkeztu, zergatik orain ikusiko dugu. Jeitxa purtsu bet, mesedez? Bueno, bale, hautagaitza aurkezteko, hau importante, lehen ezan dut, batzutan kostatzen zegula emakumezkoak, euren buruari zilegitasun ematen dioten emakumezkoak topatzea. Honen jakitun eta konturatuak, realitate hau horrela dela, tamalez, pentsatu genuen alde batetik, posible zala norbere burua aurkeztea, baina baita ere, 3. batek beste emakume bat aurkeztea. Alegia, edonork begitan daukana edo gogoan daukana saria irabazteko moduan izan daiteken emakume bat badauka bere izena ematea. Eta bertan, proposamenak aurkeztu atal horretan egin ahalko du. Hori da ikusten ari zareten fitxategia. Bertan, zer egin behar da? Kurrikuluna bidali behar da, 5 orrialdetakoa, kurrikulun azaldua izan behar du. Hau da, zer egin duzun bai, baina ez bakarrik izenak jarrita, ez urteak baizik eta, nola heldu zaren hortara eta zein izan den zure ibilbidea. Posible izango da baita ere, beste persona batek edo, rekomendazioak baldin badauz edo, bai, horiek egitu ahal izatea. Baina, erresa, izen ematea, erresa. Atzera goaz. Eta apurtxo bat behera jisten baldin bagara, webgunean, ikusi ahalko dugu berriz ere oraintxe bertan aipatu ditugun helburu hauek. Batetik emakumezkoei aitortza egitea, bestetik horren garrantzitsuak diren bokazioak, STEAM bokazioak lantzea eta 3. erreferenteak sortzea. 3 lotuta dijoaz. Hau da, erreferenteak sortzen baldin baditugu, seguramente STEAM bokazioak ere indartu egingo ditugu eta azkenean nahi dugun kopuru hori informatika fakultatean igotzea lortuko dugu baita ere. Sariak ekarriko ditu berekin bete behar batzuk eta saria berez ere noski jaso egingo dute. Batetik, proiekzioa sarituko da eta bestetik ibilbidea. Proiekzioa saritu ez barkatu. Etorkizuneko proiekzioa baloratu egingo da, alegia. Importantea da jakitea orain arte zer egin den, baina importantea da baita ere orain arte zer egiteko gai garen jakitea da ulertzea, hori ere baloratu nahi da. Eta horregatik hautagaiak garatu duen ibilbide profesionala baloratu egingo da. Beraz, horiek dira hautagaitza aurkezterakoan kontuan izan beharrekoak. Eta parte hartu ahal izateko 40 urte gazteetaz hitz egiten ari gara, eta guk gazte konsideratzen ditugu 40 urte beherako emakumeak, hau da, aurten 40 urte betetzen dituzten horiek izango liratezke langa markatzen dutenak. Zergatik eta batzutan baita ere merkatu profesionalera salto egiteko, badaudelako, hainbat langa pasatu behar direlako, eta urte batzuk behar direlako, baloratuko dugun proiekzio eta ibilbide hori ikusi ahal izateko. Lehen aipatzen nuen, sariak izango dituela, alde batetik izango dela saria, eta beste alde batetik ere bete beharrak izango dituela. Sari hori izango da batetik errekonozimendua, bestetik dirua, 3.000 eurotako saria emango zaio irabazleari, eta
hirugarrenez, erreferente horiek sortu aldera, persona horren aitortza eta ibilbidea ezagutu nahi dugu. Beraz, irabazleari proposatuko zaio bideo bat egiteko, bideo hori webgunean egongo da, eta bideo hori ere erabili ahal izango dugu, lehen aipatu dugun Kaixo Mundua bezalako proiektutan, zabalkundea emateko, baita ere hitzaldiak emateko. Hau da, zuzenean hezkuntza zentroetan egoteko, eta estinbukazio horretan zalantzan egon daitezkeen, gazte horiekin ere hitz egin ahal izateko, baita ere, posible izan daitezken beste foro batzuetan, eta importantea izan daiteken beste toki batzuetan ere egoteko aukera egongo da. Eta oroigarria, noski. Baina, hautagaitza esan bezala, laburbilduz. 40 urtera arte izena eman daiteke, eremu teknologiko eta digitalean lan egiten duten emakumeak izan daitezke, proiekzioa eta ibilbidea saritu egingo da, 5 orrialdetako kurrikuluna bidali beharko da hortarako, eta posible izango du izena emateak. Interesdunak zuzenean, edo hirugarren pertsona batek, beste bat nominatuta edo proposatuta. Horiek dira Gladys sariaren berezitasunak. Eta honekin, nik esan nahi nuen informatika pixka fakultatearen izenean, benetan plazerra izan dudala, zuekin hau aurre ateratzea, eta eskerrak emanen izkizuen bai .si eta baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiai. Oso eskertuta, eta egia esan oso proiektu polita da, eta ilusioz gainezka gaude. Ahaztu gabe, zenbakietaz hitz egiten ari ginela, ekainaren 18 arte izango dutela hautagaitza aurkezteko, alegia, irekita dago, ekainaren 18 arte hautagaia aurkezteko, epe horretan epaimakideek arte hartuko dute balorazio guzti horiek egiteko, eta urriaren hasieran emango da argitara nordan irabazle hori, eta benetan lehenengo ekitaldi horretan Maitziarrek esan bezala ilusio handiarekin hartuko dugu. Ordura arte. Hori da. Izango dugu baita ere, beste aukera bat ere, Gladys sariaren ibilbidea ezagutzeko. Eskerrik asko. Galderak eta... Argitzeri Gladysuk esan dezu zabaldu zala zea, zabalik da hola izen emateko... Noiz zabaldu zan, gaur? Gaur irekita dago. Gaurtik ekainaren 18 bitartean. Listo? Galderarik ez badago, eskerrik asko, eta venga, aurrera.